Honek dira, euren produktuakaz, zariak irebazita bezenak. Gu guztiok hemen gauzenak, euren produktuakaz, euren produktuaren bat hartu, probau. Asko lortu da hemen egin zen, akordiotik hasita. Orduan ere, naiza zenbaitzu, zeuden aurretik etxita. Eskerrak batzuk jarraitu zuten, asmoak in zinetxita. Behar genduen geunden bezela, ezin gina den bizita. Askatasuna ta pakeakin, egin nahi bai deguzita. Aurki dezagun guztionzako, norbere gandik asita. Aurki dezagun guztionzako, norbere gandik asita. Guardia zibilen kuartela, lasainagoni jauzi ezkero, Guardia zibilen kuartela. Ia zedo zer ulertzen dugun, esan ezkero horrela, oraindik ere zutik handago, Guardia zibilen kuartela. Tamales hori nola ez dugun, udazkeneko horbela. Beste gauza bat bada tristea, eta kezkagai itzela. Kuartela zutik baina fabrikak itxi egiten didela. Kuartelak zutik baina fabrikak itxi egiten direla. Krisia dela eta estela, etzaigu falta marmarrik. Gaur Gernikan jende asko da, ez dago esan beharrik. Baina karterak ez dutelako garai bateko indarrik. Gaur gauza asko erosiko da begiarekin bakarrik, begiarekin bakarrik. Berri tresnak dagoz Gernikan ikusteko ipinita. Gaur egun baina sartu dautzie aiei de elektronika. Garai batean gaur izten eben tratua dela itxita. Ta gaur umeak ikusten dobaz traktoretan jarrita. Traktoretan jarrita. Garai batean arruntazena bihurtu da bizioa. Baina guzkia orain txedegu indartzu goian ioa. Ta sagardoa ta txakolinak aze estimazioa. Aze estimazioa.
Gozo eta tragoak eginagatik ez konta edateko ere nola ditugun hainbeste aukera mota biru trago gehiago egin inori etzaio inporta lehenbizi jaso egiten gaitu ta gero lurrera bota ta gero lurrera bota ebaten jakin egin behar da hau da egia lastana liza sok argi itxia dauzku txakolinarekin plana baina ez pentsatu gure gizona edo nolakoa dana bazkal ordua lizazo beti edaten baita utxan bana edaten baita utxan bana ia premizkoa da jasoa edo apala lehenengo iupi eta ondoren igual lurrera tambala eguraldia beroa denez lehen esan dugun bezala aitzaki gisa jarri liteke mareo bat izan dala mareo bat izan dala Noski, mareo deitu tartean olakoetan trago gehiegi ez da inoiz apartean eta norbaitek ikusten banau ni itzalean parkean pake pakean ei utzian txer Moskorra pasa artean, Moskorra pasa artean. Egaina barriz juergarako, tabakoan kontrastea, eiako kostau giroan ondo, zer dagoen ikustea, pentsatu eban modernizatuz marihuanakin astea orain mare hau egin da baina ez da bihurtu gaztea ez da bihurtu gaztea etzan da torpe gaur iluntzean gertaliteke ikusi eta bai ote Iparragirren figura hor da, ez da guretzako kalte, esango dute bersolariei, estatu egin diete, estatua egin diete. Lendik du bere indarra, esote dugu biok defenda beharra nere edana zure retzea neskatoak azpimarra hau izango da mundu guztian akatsik ez duen bakarra akatsik ez duen bakarra kostatu dalako lana garbi egiten dodaz ideak ta garbi prestatu plana akatsik ez dau igual badaukat neupe badaukat lastana nahiko akatsez ote daba zeu baskuntatu izana zeu baskuntatu izana izana horrin gogorra ote da
Pascal orduan izango dezu alde egiteko aukera. Baina lautrago egin ostean eta iluntze aldera. Kaixo Sebastian, kaixo Andoni, zuzeu etorriko zera. Zuzeu etorriko zera. Itako konbentzioen ta oitura zarren aurka. Askorik etzun ordun ligatu, hori ezingo da uka. Baina gaur ere Andre gazte bat, pea-pea einda dauka. Pega-pega eginda dauka. Guretzako iparragirre gutxi, iparregarri asko. Festa preparatzea nahi dugun orduan, guk ere eiten dugu lehen berak moduan. Batzuek ekarri eta beste batzuk joan, baina ondo preparatu beharko genduan. Iparragirre bertan dago papo, papo. Inora mugitzerik ez da dukalako. Igual da Merkurio aurrean dalako. Kanturikan ez dauka Merkurioren zako. Merkurioren plaza izena berekin, eta Merkurio zeinan baldozu jakin. Nik relazionatzen dut termometroekin, gutxitan egoten da hainbat berorekin. Merkurio jarriko aldau gaurko ginda, edo bukatuko du mugitu ezin da. Aldunak aldunak inbestea berdin da. Gajoak kordelaz aurkatu egin da. Eta gaur iluntzean zer egingo dugu, esan liteke baina ez dago seguru. Orduan guk planto lau egin ditugu. Orain digan luzea daukagu eguna. Ta ez dakigu zein dan gazta txapelduna. Ez dakigu zein degun honetan biguna. Aurki herri guztia horren jakituna. Ardi baltzabe hemen igota doguta. Nik zerbait esan nahi mikroa helduta. Baina ardi beltzorrek hilerik ez dauka. Eta aspaldi dabil majo zurituta. Etorkizun haundirik ez dauka tortua. Obe hortxe gelditu betiko modua. Igual perilla moztu beharko zendua. Ile faltan hilko naiz aurtengo negua. Ardia ez tegula errezan zematen. Zuria baltza zertan ez baita jakiten. Betia
asmatzen ez da erresa izaten. Aria dala zertan ez dio esaten. Ardia ta kalboa aibazen bat irri. Baina nik sortu oide eta inbeste inbiri. Zu noiztik handakizu horren beste berri. Paparretik enduta buru hortan jarri. Igual egingo detzuk aurkatu bezala. Eta gero arraia zorrastu dezala. Gaundia egingo zuen hori esatea. Eta ez da inzaia zer dan jakitea. Betxuare ez daukan nik ilez betea. Jakiteko nada begira egotea. Txotan nere amelen alatzazen. Asmatzeko badegu beharrain beste zen. Aibaleku bat baino eiatzu geratzen. Eta zeinote dugu diozun lekua. Gestoagin bakarrik esan du nahikua. Nik ezin dut bilatu enaz medikua. Baina sugeritzea izan da nahikua. O plaza eta giro sortzea da gauza erraza. Burutu egin zaizkigu burua.